Bueno, hor badago elementu berri bat, esaten dizuna lehen, ez? Guk hau eztabaida hauek bizi izan ditugu Ibarretxen lehendakaria izan bitartean, lehenengo estatutu politiko berriarekin eta gero kontsulta legearekin. Ni estatutu politiko berriaren kasuan ez neon legebiltzarrean, bai naiz eta hurbiletik jarraitu nuen bai kontsulta legean. Eta hor basan behin eta berriz ematen zitzaigun argumentu bat PSEen aldetik, batez ere. Eta esan, ez, bueno, indarkeriak jarraitzen duen bitartean gai honi ezin diogu heldu, eztabaida guztietarako irekiak, baina indarkeriaren garaietan dena nahasten da eta ezin da. Bueno, gaur ez daukagu argumentu hori. Eta beraz, hasi behar gara aldarrikatzen, aitzaki horiek alde batera utzita, hemen joku demokratiko badago. Jokuan, eta gutxienez gai izan beharko ginake guztion artean hitz egiten hasteko aitzaki horiek alde batera utzita. Bueno, ze nolako estatus politikoa nahi dugu gure herriarentzat, ze nolako harremanak gehiengoz pentsatzen dugu eduki behar ditugula estatuarekin. Ze nolako moduak jarriko ditugu estatua eta autonomia kasu honetan artean sortzen diren konfliktuak soluzionatzeko, ze momentu honetan daukagu nada tribunal konstituzional bat alde bakarreko arbitroa esan dezagun. Badaude ereduak, Eskoziako eredua, badago ere Belgikako eredua, nahiz eta ematen duen gatazka permanentean bizi dela, baina hor egon dira elkar bizitza albidetu duten eskemak, eta egia da, Estatu Espainolak, bastuela kultura demokratiko nahikoa, azken batean oso urte gutxi darama demokrazian bizitzen, eta Eskozian posible izan dena, hau da, paktatzea kontsulta bat, Katalunian ez da posible izan. Baina horrek ez gaitu, beraz, honekin zer esan nahi dut. Segur eski legealdi honetan ez da egongo akordio bat, ez da egongo. Oain, saiatu behar dugu, bai. Eta saiakera horretan lehen egon diren argumentu batzuk goitik bera bota behar ditugu, bai. Eta honek eskatzen du pazientzia demokratikoa, bai. Baina badago beste biderik, ez. Orduan, ez dago beste biderik, hor jarraitu behar dugu. Eta bide horretan ere, besteak beste, joan beharko gara berreskuratzen, enbeste galdu den gauza bat herri honetan da, abertzaleen arteko konfiantza. Hori ere, olako guneak sortzeak eta horretaz hitz egiteak lagundu dezake. Nik ez dut gehiagi espero legealdi honetatik. Gehiago espero dut, dinamika hauek sortzen jutia. Ez da gutxi, eh?